Kaixo, gaur asteleena da, irailaren 26a, ongi etorriak magazinera, gaurkoan elkarrizketa bat izanen dugu. Zama, Mikel Zabalzarekin egonen gara, bera tatuatzailea da, eta hain zuzen ere, azaroan 4 eta 6an Baluarten Tatu Expo antolatuko da, laugarren aldiz, laugarren edizioan, eta horretaz guztia solasteko, eta baita ere tatuajearen mundua pixkat gehiago ezagutzeko, Zamarekin egonen gara. Baina az gaitezen lehenik eta behin betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Irailaren 26 zen 1960an, Estatu Batuetako Chicagon, Illinois, historian egindako telebistako lehen debatea izan zen, Richard Nixon eta John F. Kennedy presidenteen haien artean. Eta 1968an, Erresuma Batuko Isabel Bigarrenak The Beatles taldea osatzen zuten 4 musikariak Britainiar Inperioaren ordenean kondekoratu zituen. 1984an, Txina eta Erresuma Batuak adostasuna lortu zuten. 1987an, Hong Kong Erresuma Batuaren eskuetatik Txinaren eskuetara pasatuko da. Eta 1988an, Hego Korean, Ben Johnson atletak bere 100 metroko urrezko domina itzuli beharrean izango da, positiboa eman baitzuen dopinaren aurkako kontrolean. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Notiziasen azalean lerroburuan, 3.800 nafar inguruk lortu dute trenez doan bidaiatzeko abonua. Irailaren 1etik abenduaren 31 bitartean distantzia ertaineko trenetan egiten diren joan etorrientzat dira. Tutera eta Zaragoza lotzen dituena da gehien eskatzen dena. 20 euroko fidantza eskatzen da eta 16 bidaia baino gehiago eginez gero berreskuratu egiten da. Argazki handi batean, Euskal Herriko Bakearen aldeko keinuaren koordinakundeko kideoiak Iruñeko udaletxearen aurrean. Eta izenburuan, keinu bat baina gehiago, Euskal Herriko Bakearen aldeko keinuaren historia dokumental batean. Albiste gehiagotan, egoitzetan COVID-19aren 4. dosiaren txertaketa hasi da. Administrazio nukleoko bitartekoek beste kontratazio sistema bat eskatu dute. Baita ere, EAJak gobernuari konpromisoak betetzeko borondate politikoa eskatu dio. Eta, azkenik, Europar Batasuna ezin egonean, Italian ultraeskuinaren garaipenaren ondoren. Diario de Navarran, lerroburu nagusian, Nafarroak du Espainiako batez bertzeko erretiro adinik txikiena. Erretiroaren unea atzeratu eginda eta 74 urte eta 2 hilabeteetan kokatzen da. Argazkian aurren lasterketa laiekin, landako tresna zahar horiekin, eta izenburuan tradizioa harrobiarekin. Garesek bere azokak berreskuratu zituen pandemiaren ondoren eta laien lasterketak protagonistak izan ziren. Azkenik, Giorgia Meloni Italiako gobernuko lehendakaritzara bideratzen da. Gara egunkarian, EAJak bere herri itunak defendatu eta EH Bildurenak kritikatu ditu. Atzoko alderdi egunean, neurri handi batean, EH Bilduk Urkulluk planteatutako herri itunak defendatzeko egindako ekimenak kritikatu zituzten. Ortuzarrek EH Bilduren amorru paktista aipatu zuen. Interestasei buruzko beste albiste batean, G7ko eta Europako Banku Zentralek bat egin dute igoerarekin. Eta Italiako hauteskundeak Europak arnasa eusten du ultraeskuinaren aurrean. Argazkian berriz Sortuko kideak. Itxaropena eta indar batuketa aldarrikatu ditu Sortuk. Gaur egungo gatazken aurrean gauzak aldatzeko aukera dagoela ikusi zuen Sortuk atzo Tolosan txiki eta otaegiren omenez egin zen ekitaldian. Beste berri batzuetan, Leringo Elizaren gurutze frankista konpondu gabe dagoen kontua. Eta azkenik Euskal Herria irratian, Joanes Ilarregi nagusi geratu da Arrasateko saioan, Nafarroko txapelduna saio alkaiza bigarren geratu zen, 5 puntutara. Lehen faseko bigarren saioa jokatu zen atzo Amaia Antzokian. Eta bertze berri batean, gaur COVID-aren aurkako txertotako 4. dosia jartzen hasiko dira zahar-etxeetan. Azkenik, gaur amaituko da arrazakariaren aurkako mundialitoan izen emateko epea.
eta gaurko eta biharko eguraldia. Gaur astelehena noizbehinka busti egingo du iparraldean eta hegoaldean hodeiak eta ostarteak izango dira. Kantauri isurialdean tarteka zerua lainotuta egongo da eta euria egingo du, bereziki kostaldetik gertu, zaparradak itsasotik sartuko baitira. Hegoaldean ordea, hodeitza arinago izango da eta ateri eutsiko dio. Bestalde, giro freskoarekin jarraituko dugu. Temperatura altuenak 17-19 graduren bueltakoak izango dira. Haizeak mendebal ipar mendebaldetik joko du eta zenbait lekutan traba egingo du, batez ere arratsaldean eta kosta partean. Eta bihar, asteartean eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Iparraldean, zenbait momentutan, zerua lainotuta egongo da eta zaparradak botako ditu. Hegoaldean, hodeiak eta ostarteak izango dira eta euria egiteko probabilitatea txikia izango da. Temperatura ez da ia aldatuko, freskotik jarraituko dugu eta mendebal ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da. Leku askotan, hotz sentsazioa areagotuz. Nerabe eta guraso batzuen artean liskar motiboa izaten da. Batzuk ere izaten dituzte hor kristo batzuk eginak eta bertze batzuetan izaten da arte espresio eder bat. Tatuajearen mundua zari naiz izan ere, hain zuzen ere, azaroaren 4/6an Baluarten Tatu Expoaren 2. edizioa okerrezpanago eginen da. Eta edizio eta tatuaje horren mundua solasteko gaurkoan Mikel Zabalza edo Zama tatuatzailearekin gaude, Kasel Tatu estudioa daukana hor Gazteluko plazan eta parte hartzailea dena exponetan eta gurean dago, guzi honetan solasteko. Kaixo Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker etortzeagatik. Bueno, Mikel, lehenik eta behin, zer da expo hau, zer da han aurkituko duguna azaroaren 4/6an? Azken, tatuajen espoan, berez ikusiko duguna tatuajeak dira, tatuatzaileen arteko erlazioak sortzeko, eta bai tatuatzaile atzerritarrako kanpoko jendea ona inguratzeko eta jendea publikoak aukera izateko besteekin tatuatzea. Asko lotzen da hori bai grafitiarekin, bai abeslari munduarekin, askotan kultura undergroundak batzen dituen gauzekin. Ni ideia bat egiteko, sartuko gara Baluarten eta egonen dira hor postu ezberdinak, tatuatzaileenak, egiten beren tatuajeak eta bertzelako showak eta holako historiak ikusiko dira. Bai, berez hartuta zaudenean, kabina ezberdinak ikusiko dituzu pasillo ezberdinetan eta bertan tatuatzaileak ibiliko dira, egunean zehar tatuatzen, bai tatuajek eskainiz edo aurretik ere akordatutako tatuajekin. Eta arratsaldean uste dut kontzertuak izate direla, goiko partean grafitia ibiltzen dira ere bai, taberna izangoa, giro ona sortzea azkenean. Eta erten zenuen, batzuk hitzordu hartu dutela, baina bertzatuk han tatuatzen dutela. Bada jendea momentuan bertan erraten dela xerantza. Bai, normalean konbentziotara bai eramate direla flash moduko tatuaje txikiak, o diseinua prestatuta, horretik prestatutako diseinuekin, da jendeak aukera dauka hor tatuatzeko. Horri izaten dira ez, pentsatut pinpilin pausak eta danetik aurkituko duzu, estilo guztietakoak bakoitzak normalean prestatutako urtean zehar prestatzen dituen gauzak ere hor eskuragarri jartzen ditu. Eta jendea erortzen da, jendeak usten ditu holakoak tarraten dugu. Aurrean jartzen baldin baizute, askotan... Tentado. Baina pixket merkeagoa dira hauek, ez? Bai, askotan bai merkatzen direla, ze jendeak nahi ditu, prestatzen dituen gauza horiek ikusarazi nahi ditu orduan, bai akordatu daitekela, baina hori bakoitzaren esku dago. Karo, zeren azkenean gero sartuko gara horretan, baino tatuajaren mundua da onditz arte mundu bat, eta duena da nolabait ere elaborazio artesanal bat, non egiten den marrazki pertsonalizatu bat, ez da kromo bat etortzen zaizuna eta... Danetik ikusi daiteke, bai gauza txikiagoetan, igual ez dela marrazte edo ni artisautzarekin lotze dut beti. Ze azkenean artean etzako gizartean zegozer eraldatu behar duen zerbait da, ez? Zuri barruan zegozer eraldatu behar dizu. Hau espresio artistikoa da, bai, baina artisautzarekin lotze dut nik.
Normalean jendea edo bai estilo ezberdinetako gauzak egite dituela, edo batean profesionalizatzea, edo zentratzea, eta horretik aurrera eskuragarri egite dituenak, jendea, depende publikoa azkenean erabakitzeguena. Orduan gustoko baldin baditu, hori. Zederra batzuek zapatak egiten duzte, eta zuek lan egiten duzu larruarekin, ez? Bai, izatez bai. Berez teknika moduko bat da. Azkenean balioena marrazkia da, o diseinu propio hori izatea. Norbanakoari egitea zeo zer, betirako denez, eta pertsona bakoitza ezberdinean ez, nahiz eta antzeko izan, ezin du berdina izan, nire ikuspuntutik, Zama, ora etorri zeburura galdera, ezagutzen duzu tatuatzaileren bat ez duela tatuajerik? Tokatu zaizu noizbait ezagutzen? Ez da existitzen, ez? Existituko dira, seguro. Oindala urte pila bat, telebistan saio bat egite zuten, eta hor bertan agertzen zen tatuatzaile bat tatuajerik gabe. Baten bat oso gutxi dauzkala, baina hori bakoitzaren... Aurkitzen duenarendako premio. Hori da. Expo hau, nola sortu zen ideia hau, Mikel? Berez, aurten, Bartzelonakoak 25. urte hurrena egin betetze du, eta lehen igual sare sozialik edo interneten bidez orain zabaltzen ari den tatu mundu hori etzen ezagutzen. Eta bai kontzentrazio horietan aukera hori lehen esaten nuena, jendeak ikusteko aukera, beste tatuatzaile ezberdin batzuekin tatuatzeko aukera ikusten zuen, bai estatutik kanpoko jendea etortzen zen. Orduan, hor bai sorte zirela, bai tatuatzaileen arteko harremanak, eta eskaintza hori zabaltzen zen. Orain sare sozialek eta internetek lan hori asko aurreztu dute. Bai, da gaur egun zu pentsatu, nahi duzun tatuajea egitekoan, bilatu ezakezu tatuatzailea propos bat. Igual lehen ez, lehen auzo tatuatzailea zen, da danetik egiten genuen, eta egiten dugu. Auzokoak azkenean danetik dugitu behar dute. Baina bai jendea espezializatzeko eta aurrera pauso bat izan dela. Espezializatu zeren, karo, badire estilo ezberdinak, ez? Hoixen da kontua, batzuk igual lehenago pasan hori, tribalagoa, bertze batzuk estilo barrokoago bat, bertze batzuk simpleagoa, ez? Hori da kontua, dire estilo, ezkeren marrazki... Hori da, berez tatuajeak evoluzio bat izan du ere, bai. Orduan tatuajea estilo tradizionaletik hasi zen, eta bai etnikotik. Oso rollo prekristiano, paganoa dauka lotura pilo bat, hotzi izeneko momia bat aurkitu zuten, Alpegetako glasiarretan uste dut egin dela 5.000 urtekoa, eta tatuajeak zituen, rollo txamaneria eta horrekin lotuta, bai. Claro, batzutan lotzen dugu tatuajea gure mundu moderno honekin, baina berez, herri indigena hundizetan eta kultura pile batetan tatuajearen kultura beti egon da hor, ez? Hori da. Askotan historiaz hitz egitegunean, idatzitako historiaz hitz egitegu. Eta gaur egun, gero eta gutxiago joaten gara atzeraka. Ez ditugu atzeko gauza pentsatzen, ez? Bai, oso epe, laburrean mugitzen gara. Oin dela urteko gauza bat, igual, ez dakit da, hostia, iruditzen zaigu, eta oin dela 5.000 urteko gauzak ere badire hor. Ez daude idatzita, baina gora geria. Existitzen dira, tatuajea mundua. Eta expo honetan badago gainera lehiaketa moduko bat, ez? Nola funtzionatzen du honek? Honetan ustut kategori ezberdinetan, normalean kategori ezberdinak planteatzen dira, ostiralean txuri beltza, koloretakoa eta eguneko onena eskaintze dira eta jendea parte hartzeu. Estiloaren arabera, urrengo egunean realismoa, ornamentala eta dot work, eta eguneko onena, da azkeneko egunean tradizionala, neotradizionala, da eguneko onena izatea. Orduan, segun eta zein den zure tatuajeren estiloa o emaitza, baten o besten. Osea, badire kategoria ezberdinak estiloaren arabera. Hori da. Eta zu hor ibili zara, erran duzu lehenago, epaile bezala, urteren edizioren batean? Bai, aurtengo Granako edizioan epaile izan nintzen, eta gainerako guztietan parte hartzaile hutsa. Parte hartzaile. Eta hortik hartuko dut egin nahi nizun bertze galdera bat. Karo, zertan ikusten da tatuaje hobe bat den edo txarragoa den, ez? Zeren, karo, beti badago punto subjetibo bat, ez?
nolabait ere artelan hori, gehiago edo gutxiago gustatzen zaizuna, hori du arteak edo artisautzak bere berezitasuna, badu punto subjektibo bat, baina badu seguraski punto bat ez. Punto bat erraten alduzuna, ez barkatu hau da tatuaje bat ongi egina, teknikoki dezentea, eta bertze hau ez. Zertan fijatzen zara da zu? Ez dakit, danetan, pixkat emaitza orokorrean, prozesuan, baina batez ere tatuaje on bat ikusteko sendatuta ikusi behar da. Ze tatuaje momentuan ongi geratzea ez da sendatuta nola geratukoen. Bai, azkenan azala biziuna da. Orduan tatuaje urteekin bai evoluzionatzen dute. Zuk igual oso ongi egindako horrako gauza txiki bat egiten baldin baduzu, baina hemendik 2 urtera emaitza txarra izango izaten baldin badu, hori tatuaje ona da, edo ez. Oso subjektiboa da, publikoak erabakitzen du, baina bai publikoa edo azkenean gauza guztietan bezala, bai sukaldaritzan, ez? Dakienak o normalean ibiltzeanak beste ikuspuntu bat izango du, baina publikoa da epaitze duena. Claro. Bakarrik erraten zuen, igual hemendik urte batzuetara ez da berdin, aldatu da, zala bizi dago, mugitzen da, baina hori nola aurre ikusten da. Nola tatuatzaile hon batek egiten aldu diseinu bat aguantatzea denbora gehiago. Esperientziak ematen dizun zerbait da. Azal, o gorputzeko azalola ez da berdina leku guztietan. Kontutan hartu behar da pixka bat, ikasi egin behar da azalari buruz. Bai azala eta bai eguzkiak egite duena, batez kontrasteak sartzeakoan. Berez, tatuaje on bat solidoa izatea, ongi saturatua, azala minik gabe lantzea, hori da, gero diseinua azkenan bai tatuatzaileak eta bai bezeroak adostutako zerbait da. Claro. Adibidez erraten zenuen eguzkitik. Karo, zuk jartzen mazu tatuaje bat adibidez kolorearekin esku batean, ez? Non baduen izarraki traia handitz, eguzkia, desgaste handitz. Karo, hor kolorea joanen da, seguraski aguduago, ez? Kolorea normalean, joateko ez da erabat joaten. Bai desgastatu egiteala, baina azala desgastatzen den moduan, gu zahartu egiten gara, ez bagara zaintzen, gehiago areagotu egitea zahartze hori. Tatuajeekin adibidez berdin gertatzea, eguzkia o ultravioleta oso txarra, orduan beti zaindu egin behar da, krema eman, eta horrek mantetzeu tatuajea, ez bakarrik tatuajea azalan barruan dago. Orduan kanpoko partea ez baldin badago zainduta, bekoa ere, dermisean sartzea, 3 kapa dire. Epidermis, dermis eta hipodermis. Orduan, tatuajeren pigmentoa dermisan geratzea, baina sendatzeakoan epidermisak gainetik jartzea. Hori ere kontutan hartzeko zerbait da, ze azalaren tonoa nabaritzea pilo bat. Segun eta ze tonalitatea daukasun, kolore batzuk modu batean edo bestean sendatzea dira. Nola dago, Mikel? Kontatu, por si acaso. Azkenean pigmentua da. Pertsonat igual, ez dakit oso moreno baldin bada, horrek eraldatu egitegu behin sendatuta. Sendatutakoan ezberdin ikuste dira. Koloreak askoz biziago ikuste dira egindakoan, ze zu zauria ikuste duzut. Bai depositoa eta zauria, baina erabat sendatzen denean, orduan da ikuste duzunean nola geratukoan. Hori benetako tatuajea nola geratzean, ez momentuan. Momentuan igual oso polita geratu daiteke, baina gero zaintzeko prozesu hori oso garrantzitsua da, eta hori bezerokin behar du, eta egunero. Eta nola baitere hortaz, tatuatzaile onak egin behar du aurre ikuspen lana, ez? Zerran simplemente ez gelditu da txulo edo ez. Bai, eta gero gorputzaren morfologia ere pilo bat ulertu behar da. Ze askotan horrelako tatuaje bat beste aldera jarrita, ia ikusiko zen bakarrik aurreko partean. Ez da edozein modutan jartzen. Idatzi gabeko arau batzuk daude, eta hori bakoitzaren profesionalitatean edo, ez dakit, ongi lan egite horretan sartzea. Orduan gauza horiek bai ulertu behar direla, bai morfologia, bai nola adaptatzen den, bai nola rotatzean, bai nola mugitzen den. Pixkat kontutan hartu behar da, ze adibidez buru bat jartzen baldin baduzu leku okerreko lekuan, masai ezurra beste aldera joan horitzateke. Horpegia beste aldera joan gozan. Zein dire, Zama, ez dakit, normalki esperientzia honditzez dugun jendeak egiten ditugun akats tipikoak, errango zenukena? Behar duen tamaina, baino txikian izatea. Segun eta esatea tatuaje den, txikia egin daiteke, ez dago arazorik. Baina tatuaje behar ditu espazio batzuk ere bai,
lehen komentatzen genuena, tinta azkenean gero gazten da, o gu zahartzen gara, orduan hori aldatu egiten da, barruan delako, zelulak jate dute tinta. Orduan, zer oso txiki egiten baldin baduzu eta hutsak geratzen diren espazioak ez baldin badira errespetatzen, orduan denboraekin batu egitea. Edo geratzea mantxa mauko bat, igual letra batzuk egiteakoan, egiten da uzkurtu normalki tatuajea pixka bat. Eta hasieran egiten akatsan dietako bat, da esaldi oso luzeak edo planteatzea. Oso esaldi politak dira, denok irakurri ditugu oso esaldi politak, baina zehatza motzak eta izan behar dira bestela, askotan denborarekin oso txiki egitera, eta gero irakurre zeinek geratzen da, hori da. Eta geratzen da horko... Zupentsa bat egiteakoan, minuskula batean, egiten baldin baduzu, eta hori goiko parte hori beltza geratzen baldin bada. Claro, eske zer da, hor milimetro bat utxa edo... Ez da berdin tatuaje handi batean, milimetro bateko akatsa izatea, linea bat potolotzea dalako, edo horrelako tatuaje batean milimetro bateko ezberdintasun hori nabaritza. Hori da, bai, oso ongi lan egin behar dira. Akats handietako bat ere bai, hori igual profesionalak ez diren jendeari tatuaje txiki horiek ustea da, edo zeinek egin da ezaken tatuajea delako, ez? Eta ez, berez ez, igual komplexutasun gehiago daukate. Eta bertzakatz tipiko bat da, edo hau gehiago da mito bat, egitea tatuajeak ongi pentsatu gabe? Edo ez duzuk usten hortan egoten denik arazo hori? Bai, gero eta gutxiago igual. Lehen bai jendea jotezala masa sako, ez? Da, orain bai lehen esate dizuna, interneten bidez pila bat ikustea. Orduan, bai arazoa dela, igual, ez dakit, gauza guztitan bezala, pertsona proposa ez bilatzea. Ego zeinekin joatea. Nik uste dut hori bai egin behar den lana dela, ez dakit, nik bazkan jatea gustatzen zaitu orduan ongi prestatuko duten leku batera joango naiz, ez naiz beste leku batera joango. Orduan, jendeak egituena, ez dakit, da oso buru gogorra izatea, da kasurik ez egitea. Askotan uste dute handiago eskan esate ditugula gauzak, edo beste leku batean kokatzeko esate ditugula, ez dakit, izorratzeko edo, baina haien hobe beharrez ari gara. Orduan, buru gogorra izatea, ni tokatu zitzaidan, bezero nintzenean oso buru gogorra izan nintzen, da gero, al final te arrepientes, ulertzen, ez? Da gero beste bat egin behar duzu tapatzeko, edo borratu, edo golakuek. Hore erraten zuna borratzarena, orai zabaldu da, bizitzan, ez, relatoa jendek erraten du. Bueno, egin datu, eta bertzen ez gero borratuko duzu. Hori hola da, erran dut kontu hori hain erresa da borratzarena? Ez da erresa, ez da erresa. Da lehen bezala, profesionalon bat aurkitu behar da, ze kristoliak ikusitute. Bai zentro estetikotan egindakoak, ez dakit, ni tatuatzaile bati o tatuatzen den zentro batean begiratuko nuke egitea, eta lanaren emaitza, lehen bezala, gauza guztitan. Azkenean ez da erraza. Da jende askok esateu bezala, orain modan dago adibidez blackout egitea, blackout da dana beltzez jartzea. Eta jende askok esateu hori da, bezu beltza, erabateko beltza jartzea. Eta jendeak igual esateu, ez jarri ez dakizaren erdian, ez da zu hor erdian jarri, bestela flotatze geratuko da, eta espazio asko geratuko zaizu. Da jendeak esateu, bestela jarri gut dana beltza. Ulertzen ez, kotxa erosiko dut. Eta ez dakit, bano eroso, egingo dut, ez da hori, ez? Pauso pilo bat daude, baina hori asesora, ez dakit, jendia asesoramenduaren arabera da hori. Hori da profesionalon izatea. Jendeak nahi duenaren eta behar duenaren arteko neurketa hori egitea. Eta ez esatea askotan ere bai. Oso buru gogorra baldin bada eta lana gaizki geratuko den seinale baldin bada, ez esateko. Karo, zeren, zuek horre baduzu ez dakit nolabaiteko reputazio bat, ere bai, ez? Ezin duzu egin simplemente nahi duena kliente, zeren, karo. Simplemente izan daiteke, baina beti lehen komentatzen izkizuna arau, ez idatzitako arau horiek mantenduta. Gauza bat, adibidez etorri izan emakume bat, da zekan olako ebakuntza baten orbana, da buru hor ibiltzen zen nahi zuela modu batean hori kamuflatzeko, eta morfologiak ez zion kamuflatuko. Gehiago, areagotu ingo behar zion marka horren zera. Orduan ez esan genion. Bestela
biharrean etorreko zen urrengo baten, da azkenean errua guria izango zen. Baina zu dentista batera joate zara eta esate diozu nahi ditut olako txakur aginak. Dentista batek esango dizu, ez. Ez, ba hori profesionala izatea, edo Kriston Flemoiak inda kendu agina, ez. Printzipioak izan behar dira. Eta lehen erraten izuna, Mikel, hori, laserraren kontuarena eta hor, erran dut, izaten aldugu konfiantza. Kontu hori hain erresa da, espazia gustatzen tatuajea, gero joaten naiz, egiten naiz laserra, borratzen dut, eta jazta, aquí no ha pasado nada. Nik enuke horrela egingo, Jende asko hori planteatzen baldin badu igual, planteatu behar duena da, ea benetan tatuajea nahi duen. Ez da beste gauza baten bezala, igual, adibidez, ia mozteuzunean, zego zer esperimentatu ezakezu, baina hau behizi osorako da. O ez da hilabete batean hazten, edo hilabete batean desagertzen. Orduan, betirako zerbaitin behar duzu, ez pentsa eta kendu dezakezula. Zeba, beti gelditzen direlako markak eta... Bai, beti gara daitezke. Erabat kendu daiteke ere bai, baina beti gara daitezke markak. Igual beste batekin tapatzeko... Normalean ni laserra beti ere gomendatzen dudana da, zehozer, ez dakit, beste tatuaje bat egin behar baldin baduzu, errezago da. Erabat kendu daiteke, eta azaleko mantxak ere bai, berez ateratze direna. Baina nire gomendioa da, tatuaje bat egiterakoan, betirako dela pentsatzea. Oso txikien behar dut, gero borratuko, ez, zertako izu behar den neurrean, eta orduan betirako izango da, eta ongi geratuko. Zeren laserra ez dakit hain efizientea edo arriskuak edo garestia da? Oso garestia, berez oso garestia da. Eta gero zaintzak ere mantendu behar dira. Eta azkenean profesionaltasunaren... Osea, behin borratuta, gero behar duzu beti zaindu? Beti ez, sendatze prozesu bat da. Azkenean pistolarekin ematen izutenean, luz ultravioleta, luzu esartze dute, modu konzentratu batean, eta gero zaintzak behar ditu, tatuaje bat bezala. Mikel, ez dizut utzi egitetik nahi, bertze galdera tipiko bat, justo bertze poloan jarrita, eta da, ausartzen ez den jendeak, eta erraten dizuenuna, eske gero damutuko naiz. Ez dakit, seguro jende horrek hipoteka bat daukala 40 urtetan. Ez? Da 40 urtetan ze, etxo berdina nahi ez, da horretan sartzen zara, ez? Azkenean horregatik komentatzen nuen, betirako pentsatze, betirako dela, pentsatu behar dela, baina ausartak izan behar gara bizitzan hotenan, ez? Lehenengo zeitiozun edozein gauza beti beldur pixka bat emate dizu, urduritasuna. Da, nola gainditzea hori, ausarta izaten da aurrera joaten, ez? Eta gainera ere gelditzen da beti, erran daizta nizarrekit, hortiko 20 urtetara behiratu tatuajea eta erran, orain ez nuke egingo, hala ere beti da zure memoriaren parte, eta da zure rekorrido personalen parte, ez? Rollo, behira, 23 urtetan egin nuen hori, hoi sentitzen nuelako, ez? Eta ere, modu horretan ikusten baduzu, da guztia zure ibilbide pertsonala bizitzan horrez. Eta bai estiloekin, denok aldatu izan gara, ez? Igual modu batean, urte batzuk dauzkasunean, modu batean jazte zara, beste batean, o tribu sozial bateko partea zara, eta gero ez zara modu horretan jantzten, o ez zara igual hain, ez dakit, hain ausarta modu horretan jantzteko, baina bai pausoak direla, pausoak eta memoriak dira. Gauza asko ere gainditzen dira tatuajen bidez. Jende asko, bai ez maskotekin bakarrik baizik eta seme-alabekin o maite dituen pertsonen txerak eramate ditu eta bere parte sentitzen ditu. Dolua ere pasatzeko moduan bat izan daiteke. Gauza ederrak egiten dire, ez? Bai. Da esan nahiak ere bai, bakoitzak emate dio, baina berez aldatu egin da. Moda pixkat bihurtu da, eta lehen igual bai kutsu pertsonal edo hori zeukala, ez dakit, skinheaden mundua, bai musikarekin erlazioa zeukana, bai grafiti edo skatearen munduarekin, gero beti esan izan dena marinelak, militarrak, ez, pizka bat zentzu horretan. Eta orain sozializatu da, eta jendeak igual errespetua galdu dio ere bai, apur batean, modu handi batean. Jende asko ikusi nahi du besoa oso azkar eginda, eta ez du pentsatzen betirako dela. Igual prozesu bat behar duela, ongi pentsatzea, eta askotan hori ez, nola azkar bizi garen beti, dena atzoko nahi dugu. Claro.
Eta gero igual 50 urterekin peso guztia... Edo bezain beste. Edo bezain beste. Ez nahi ez duzulako. Baizik eta igual modu hobean egin zen ezela. Osa, egiteko aukera zen nuelako. Edo bai beste estilo bat gustoko duzulako, edo igual buelta bat ematen bazenion beste modu baten planteatu dezakezulako. Horregatik lehen esatizuna gomendagarria dela pertsona egokia aurkitzea tatuaje egiteko. Jendea, tatuatzailearen lan zailienetako bat, azkenean ni ustez, da bezeroaren buruan sartu behar da, ez? Bezeroak nahi duena, ikusten duena. Gauza asko imaginatzen ditugu eta oso ondo geratzen dira, eta gero errealitatean ez da berdina. Orduan, guk gure jakintzarekin edo gure esperientziarekin egin behar duguna da, haiei azaldu edo azaltzen saiatu. Hori da okerrena, beste baten postuen jarri bezarela, marrazki bakoitzekin o diseinu bakoitzekin. Karo. Eta gaina igual zuri ez zaizu gustatzen, igual ez da zuri personalki diseinu bat gustatzen zaizuna, baina saiatu bartzara, ez? Hori da. Beti egin behar da, o nire maxima beti da, eman dezakedan emaitzariko onena ematea, beti. Gustatu dela ez gustatu. Ez dakit, igual niri ez zaigu gustatzen tematika bat, baina beti eman behar dut emaitzarik onena niri, ez dakit, desafio bezala suertatzen zaita gustatzen zaita askotan. Zama, aipatu zu estiloarena eta azkeneko galdera bat ingo izut horren kontu, lehen erraten genuen kamaratik kanpo, nola pues igual, ez, 2000 urtean, buelta horretan, gehiago estilo tribalak ikusten ziren, eta tipikoa zen igual ez, emakumeek horratzean ego batzuk egitea eta ikusten ziren nolako estilo batzuk, hori ez, aldatu da, orain, zer da orain jendeak tatuatzen duen? Orain, bueno, modak ere badaude, tatuajaren munduan beti bezala eta gauza guztietan bezala, askotan bueltatzen o janskeran ere bueltatzen diren moduan, tatuajetan ere bai bueltatzen dira. Tribal kontzeptua pila, ez dakit, sustatua dago, igual ez hainma horia, baizik eta atzerago eramana, edo baliko kontzeptu hori. Baina leku guztietan ikusi dezakezu tatuaje, bai interneten, bai telebistan, bai askonean futbolariek, kirolariek nola eramate duten, edonek eramate du, orduan denetik egiten da. Denetik egitea, estiloak bai espezializatu direla, igual, tradizionala, neotradizionala, new school, realismoa koloretan, gero jendeak puntuekin egiteguena dot work, denetik egitea. Blackout oso modan dago, baina beti modan gertatzen diren gauzak ez dira egokiena. Kontuz. Hori da. Zeren, karo, justo aldi berean moda eta tatuaje dire pixket bi kontzeptu kontraerrankorrak, ez? Bai. Erran nahi dut pixket opuestoak. Bai, bata iraunkorra delako denboran eta bestea oso efímeroa eta azkar moztu, hasi eta bukatu egin daitekena. Baina bai denetik egitea. Bai gertatu dena zama igual da, ausartu garela gorputzeko gero eta zati gehiagotara, igual lehenago garaietan bakarrik besoetan eta gero eta gehiago. Nik uste dut aldatu egin dena dala publikoaren kontzepzioa. Lehen gauzak bakoitzaren egiten ziren. Zu tatuatzen zinen, ez dakit, jendeak ikusten zituen tatuajeak barrutik. Aldageletan. Hori da. Da guain egiteana da alderantziz. Jende asko besuan tatuajerik izan gabe eskuak egiteitu, da lepoak. Eta gero ketzeituenan, ez daka tatuaje bakarrat ere. Aurpegian ere egite dira. Igual besarka bat behar dut aurpegian tatuatu beharrean, ez? Nik uste dut tatuajea oso pertsonala dela, baina zure parte izan behar duela. Ez dela bestekiko espresio bat. Eta hori da esaten genuena, modan jartze hori oso arriskutsua dela. Jendeak ez daukalako konturik eta ez daukalako kontuan betiko dela. Da aurpegian margotzen baldin batzuk, ze. Da gero ez daukazu inungo tatuajerik hemendik, ez? Edo gorputzean. Bakarrik ikusteko, orduan ez dira zuretzat. Claro. Besteentzat egite dituzu. Norentzat egiten duzu. Hori. Bueno, tatuaje mundua, arriskutsua bezain ederra, guzti horretaz gehiago sakontzeko, ikusteko, ezagutzen duen pertsona horiek, gozatzeko, adituez, ezagutzen ez duenak, hasteko, ikusten ea zer egiten den mundu eder horretan. Erran bezala, azaroaren 4, 5 eta 6an, Baluarten tatuajearen expoa, 4. edizioan, eta hor aurkituko duzu, hemen Zama, Mikel Zabaltza, erran dugun bezala, Kasel Tatu, Gaztelu plazan duen bere estudioko tatuatzailea. Mikel, mil esker handiz gurean egoteagatik eta zorte on expo honekin. Mila esker.
saiatuko gara. Eta ikustitzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Antsoainen dagoeneko zabalik da bi jarduera hauetan izena emateko epea. Batetik, dantza integral sortzailea, osasun eta garapen pertsonalerako espazioa, gorputzetik eta mugimendutik abiatuta. Bertzea, norberaren maitasuna, komunikazioa eta zaintza, sartzen ari garen bitartean gure buruarekin harremanak izateko artea. Baita ere, Larunblai aisialdi programa urritik maiatzera arte izanen da. 2022-2023ko Larunblai programa lehen hezkuntzako 3, 4, 5 eta 6 mailetako neska mutilei eskainiko zaie, 2 larun batetik behin elkartzeko. Arangurenen berdintasun arloak Mujeres On egitaraua aurkeztu du. Mujeres On landa eta hiri eremuetan emakumei laguntzeko programa bat da. Nafar Lansare, Nafarroko enplegu zerbitzuak diruz laguntzen du eta Europar Batasunak finantzatzen du berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren pean. Eta horretaz aparte, Arangurengo udaleko ingurumen zerbitzuak buletin berri bat kaleratu du 2022ko irailerako, nobedade Tyler proiektu, prestakuntza eta barrei buruzko informazioarekin. Eta kitzeko Iruñean, Aquabox San Jorgek Aquagym ikastaroak eskainiko ditu goitzeko eta arratsaldeko ordutegian. Izen emateak urriaren 10 arte egin ahal izango dira instalazioetan bertan eta telefonoaren bidez. Udalak adierazi du Osasun futbol taldeak autonomia erkidegoarekin egindako babesletza kontratuak kontraprestazioak dakartzala eta beraz ezin dela laguntza edo diru laguntza publiko gisa kalifikatu. Instrukzio epaitegi batek aztertuko du ea akordioak hautsi egiten duen laguntza publikoak jasotzea eragozten dion zigorra. Azkenik, Iruña musika garaikidearen erritmora dantzatuko da igande honetan 1972ko Iruñeko topaketen 50. urteurrena dela eta. Horrela, faktoriak inauguratuko ditu Iruñeko udalak urteurren hau dela eta programatu nahi dituen kaleko mintzaldiak. Hauxen izan da dena gaurkoz astelen buruzuri honetan, irailaren 26an, magazinean bihar ere asteartean hemen izanen gaituzue. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.